Beno, gure kasuan, orain dela 5 urte edo hasi ginen etortzen Biligumen kontzertuetara,
eta bueno, beti etortzen dien bakoitzean hemen gaude. Bi familiak batera etortzen dira guretzako festa berezia delako. Zeratik gustatu zitzaigun taldea eta jarraitzaile peto aldera. Gainera horrela ikusteko aukera izaten da, beraz, dagoen egoerarekin askoz hobeto. Gaurko eragozpenekin eta guzti primera pasa dugu, eta lekuan berton egin behar dugu lantzan, hori. Baina ondo pasa dugu, dena den, eta ritmo handia eman diote kontzertuari. Egia esan da nik uste dut danek gustatzen zaigula, eta gainera umei roka sartzeko aukera oso ona da, beraz, ona gatoz. Zintzoki esan da, niretzat Billy Bomban kalitate handiko taldea. Abestiak konposiziona dute eta... Musikalki oso trebeak dira estenatokian ere. Gomenigarria etortzea beren kontzertuetara, edo nontzat, bai helduak, txikiek, bai. Horako ekitaldiak benetan interesgarriak eta beharrezkoak dira horrako hiria batentzako. Denek behar dugu alako bultzada handi bat, bestela pena guztiz zabalduta gaur egungo sozietatean. Beharrezkoa delako festak noiz benka disfrutatzea. Eta musika umen gana hurbiltzea. Pena merezi. Animatu guztiok, animatu etortzean pena merezulako. Eta segurtasun guztiekin egiten da, eta ez dago arazo. Azkenean ohitzen zera, ez da inbesterako. Baina esan nahi dut eserita egotea eta maskara handuzuko erabiltzea eta guzti ez da inbesterako. Alden moduan edo alden neurrian jarri dituzte ekitaldi batzuk, eta eskertzen da zeo zer azti egoten, bestela oin arte ondenarekin egia esan da zegoen aukerarik, eta hori dana egoera okertu egin du. Nire ustetan beti saiatzen da udaletxeak udaro zerbait berria eskaintzen. Eta honek esfortzu handia da, ulertzen dut, eta gainera garai hauetan etortzea, baina egia esan esfortzua pena merezi du. Es el guardián de nuestros mares y quiere cuidarlos de todos los males. Ha sobrevivido a la extinción de los dinosaurios y a Napoleón y ahora ha vuelto para ayudarnos a salvar el océano de tantos plásticos. El amigo de la gente. Este es un
Si algo nos... Bale, gu piztinan ginen eta ikusi dugu kontzertua zegoela, baina ez genuen taldea ezagutzen, eta egia esan gustatu zegoela pilo. Bai, umeek disfrutatu dute asko eta oso polita, bai. Da, rock'n'roll horrela musika helduentzako, baina letrak umeentzako eta asko gustatu zego. Ekitaldi hauek oso garrantzitsuak dira nik uste, bai, umeentzako, hori kultura inguruan egiten den guztia niri oso interesgarria iruditzen zait eta oso ondo dago, bintzat arratsaldetan umeekin egoteko ez bakarrik piztina, eta gero dago musika, dago zirkoa, dago denetarik dantza eta gu saiatzen gara gauza gehienetara joaten eta dago denetarik batzutan gustatzen zaie, beste batzutan gutxiago, baina oso ondo dago nik uste. Udan nabaritzen dela mugimendu gehiago, Iruñan, eta hori ikusten da ere jende gehiago kaletik, umeekin egin aldituzu gauza gehiago, ere, piztina, etxetik atera, eta ikusten da giro gehiago dagoela Aldezarrean, batez ere gu Aldezarrean bizi gara, eta nabaritzen da pilo, jende hasi dela animatzen ateratzen gehiago, eta